eskualde osoan piztu da berriro iauteri giroa. Kaleak eta plazak giro apartaz eta mozorroz beteko ditugu. Adi agenda minutuari. Asteburu osoan zehar kezan, udaberriko bola txapelketa. Larun batean, lehen aipatu bezala inauteriak izango ditugu protagonista. Ekintza oso divertigarriak izango ditugu herri guztietan, kale jirak, musika, dantzak eta askoz gehiago. Urduñan, zumba. Laudion bizita gidatua eta Aretako kulturretzean hitzaldia itzi gerrarekin. Arabako bertsolaritza txapelketa, non eta Laudioko kasinoan. Antzinigan bakarrizketa, karkar. Eta nola bez, asteburua gozo eta erlazatuta amaitzeko zinema eskaintza dugu. Orozkon, Tres Adioses eta Otziren legenda. Eta Amurrion, Marti Suprem. Kuskuseatu gure agenda info gehiagorako. Asteburu honetan mozorratu ala ez. Euria egin ala ez, gozatu inauterietako herri giroaz.